Egun honetan, egingo dugu galdakan, food truck edo janariko furgonetak gurutzeko enparantzan. Orduan, atzen zaituztegu etortzera egongo da janaria noski, Txiletik, Estatu Batuetatik, Mexikotik, Alemaniatik eta beste herrialde batzutakoak ere bai, eta gainera egongo da musika kontzertuak, indie musika kontzertuak, eta gero ere bai egongo da surf musika kontzertuak. Hori jende nagusientzako, jende txikintzako, egongo dira tailerra, payasoa, roboflexia. Orduan egongo da ekintza pilo bat, eta nik uste dut Galdakako Star edozenerako aproposa. Animatzen zaituzte.